Atzaldeon, Sabinaz, Aramaixokue, 14 urte dauzkot eta Arrasaten 3. DBH ikasten dut. Euskerie zer dan niretzat? Euskerien nire ustez da beste askorekin batzen nauena haiek niregana batzen dituen moduen, ez? Azkenien, euskerie da nire ingurue. Euskerie etxien euskeraz, kuadrian euskeraz, lagun artean euskeraz, kalien euskeraz eta eskolan be euskeraz. Beti ekendo da holan sentitzen az gustora. Azkenien uste dut hori eskertzeko zerbait dela. Zelan maite dugunetan maite gaituen hizkuntza baten komunikatzeko aukera eta bizitzeko aukera nik uste beti izango dela garrantzitsue eta ez dakit helduko nazen eskertzera, baina gustoko litzakit euskerak eman duztena nik be euskera jemutia. Junenaz, 12 urte ditut eta Aramaixokuenaz. Eta nietako euskerie da txikitatik erakutzi, erabilit eta baindoten hizkuntzie. Ni Ainara Inuntziaganaz, Aramaixokue, 39 urte dauket. Eta zer da niretzat euskera? Dana, bizitza guztien euskera zein jot, eta nire gurasuek eta nire aititia mamak eta bizitzan erakutiztien gauza edo ondarerik onenetariko bat da. Eta oin dendari moduen, alegintzenaz, saia izen datu da, alegintzenaz lehengo eta azkenengo hitza baintzet euskeraz izen daitxela egunon eskerrik asko, agur, hoxe. Miguel Loiti naiz, 70 urte ditut, Aixolan jaixua, eskonduta gero Arrasaten urte pila bat india, dandik berriz Aramaixoa etorritzea. Euskerari buruz, euskara niretako izen da betik, komuniketako arkalekin, etxien, kalien, lagunekin eta danakin. Zergatik, niri euskera nire gurasuek erentzia bezala mustilako. Erentzia hori saiatzen naiz beste lagun batzui, gainetiko gentiei, eta seme-alabai hortik, bir hortatik erakustia. Ni Gotzone Larrañaganaz, nazu Untzilakue, Aramaixoko auzo bada, eta nik jaixonitzenetik euskeraz bizi zendot, bizi naz, eta nire umiek eta bilobape euskeraz hitz egiten da. Oso zailean niri umiekin erderaz hitz egitie, dauken nekazal turismo bat eta han umiekin be kosteta jat erderaz hitz egitie. Nire lanien ez dut erabiltzen euskera buenos días egun hon izen biherrien. Olakon bat izenezik, Gabon beba izeten da erdeldunei be hori, baina erderaz izeten da nire lana geixena. Eta geixen miresten dutena da arlo horretan katalanak etorten jakunien. Eurek Euskadin egon arren katalanez hitz egiten daue. Nianena eta nietako euskerie da erakutsi guztien hizkuntzie eta gustauko jaten nire ondorengoei bebai jakitxia. Kaixo, nire denaz, 12 urte dauzkot eta Aramaixokuenaz, eta nik abiltzot euskeriaz gure herrixen hizkuntzia da eta guri euskalen etxen gaitxu. Zaldeon, ni Jon Errartenaz eta 19 urte dauket, Aramaixon bizinaz. Eta euskeri niretako da apurua gazte-gaztatik bidoten hizkuntza bat, errestasune dauketena eta egunerokotasunen ibiltzeotena. Eta horrez gain, Txirritolako Euskal Elkartin beban hau eta gaztien artien euskara bultzatzi da ni ustez helburu bat, elkarte hortaku eta hortan saiatzen az. Orduen kuadrian lagun artien naizte hemendik kanpo izen, beti apurrat euskara bultzatzen eta erderazko konversazioetan daulan euskara sartzen eta saiatzen az. Ilia Etxebarrianaz, 34 urte dauket eta Aramaixokuenaz. Nik txiki-txikitatik euskaraz bizitzeko aukera aukidot, bai etxien, bai kanpuen, familixan eta lagunekin beti euskaraz bizializeteko aukera aukidot, eta oin amanaz, eta neupen nire txikitsuai, beti danik euskaraz etxeko
ohitura hartu dut, eta nire ilusioa eta nire helburua, bera ni bizi zena zemoruen be, Aramaixo euskaldun baten eztie da. Atzaldeon, Maialenaz, 20 urte dauket eta haurreskuntzako ikaslienaz 3. mailan. Hemen hau, alde batetik euskarien inguruen nire iritzi xeemuteko, eta horrekin lotuta arnasgunien inguruen bebai nik uste dutena esateko. Aramaixo arnasgune da, baina nik uste dut ez dara ona igo garen hori esker bakarrik. Badaz beste pertsona batzuk bebai, eurai esker Aramaixo arnasgune dela. Adibidez, euskara ikasi eta euskara hasitzen dauen horrei esker, giro erraldunien euskara hasitzen dauen horrei esker, eta orokorrien gure artean komuniketako euskara aukeratu duen horrei esker. Horregaitzik, gurota aprobetxau aukera hau, euren esfortzua bebai baloretako guri beste. Euskaraz, jarraituko duk, oinazkero, hil artea. Eta herritarrok ez bau euskaraz berbaitxan zei berbaingo.